Eta, bueno, gaurko errezeta, Huelbako otarrainskak. Bai, hori dira. Galdera bat. Atletikoa dira. Atletikekoa dira, ez da bakizu hemen tigre Zuri eta gorria dira. otarrainskak, zuri eta gorria dira. Ez dauzkagu errealeko otarrainskak. Ez. Pitufak izango ziren. Haizu, ez komentatu nahi nizun. Guazen lanean astera, baino lehenago, egingo zaitugu ezagutu hobeto, begira, ez erakutsi nahi nizun. Bai, txokoan hor lagunekin. Lagunekin, hau da Carlitos, ezta? Bai, Carlitos, Madrilekoa. Dauzkagu 10 argazki zureak eta okabandoa. Bai, mariskada egiten genuen, no? Bai, asko gustatzen zaizu, ezta? Izugarri gustatzen zaizkit batzukiko argazki zaharrak. Bai, sobrita dira. Aitor Platerronen osagaiak, dira otarrainskak, Huelbakoak, tigre otarrainskak. Bai. Freskoak, piperminak, baratxuria, perexila eta txakoli. Oso ongi. Lehenengo gauza egingo duguna? Lehenengo gauza kenduko diogu azala. Hartuko diogu, burua utziko diogu, eta utziko diogu buztana. Burua eta buztana utzi egiten duzu. Bai, horrela egingo dugu. Eta hori zergatik? Guk jatetxean egiten duguna da parrilla ikatzen egiten dugu, eta orduan usaina hartuko du. Pastela salak ingarratuko zen. Eta orduan okela hartuko du ikatzaren zaporea, eta gero baita ere hori horretarekin zapore gehiago emango dio. Oso ongi. Beraz, etxean edo barbakoa batean egiten badugu etxean, gogoratu... Probatu nahi duzu? Probatu nahi duzu? Ez, bai, egiten bai, probatuko dut. Gogoratu horrela utzi behar dela otarrainska, burua eta buztanarekin, eta erditik zurituta. Bueno, zu lanean ari zaren bitartean, errepasatuko ditugu leheno komentatu moduan, argazkiak. Hau da, babardunen ateratako argazki bat. Bai, Salinarekin. Askotan joaten da, behin joan zen? Bueno, batxutan egon zen, bai. Bai, Bai. Eta gero, hau. Bai, bogabantearekin, okabandoarekin. Eta semearekin. Hau da, baina niri gehien gustatzen zaiten argazki. Bai, zupa bat, baina hor jarri genuen. Semearekin. Bai. Ondo pasatu zuen, Ondo pasatu zuen? Bai. Bueno, agian egunen batean sukaldari izango da, bera ere. Bueno. Ez, hobeto beste gauza bate. Nola izena du zure semeak? Mikel eta Erik, beste bat okat bai. Bi dauzkazoia? Bai. Oño. Lana, beraz, bai, ez da, etxean lana, bai. Bai, bueno, hartako dugu egon sakarrontxira. Oso ondo. Aizu, galdera bat, gamba eta otarrainskaren arteko ezberdintasuna zein da? Ba, bueno, espezie desberdina dira, baina, mota ezberdina. Okela leunago da. Otarrainskaren okela leunago da. Bai, leunago da, gogorrago. Bueno, beste preparazioa egin dezakegu berarekin. Gamba, igual, plantxara eta pizka bat hobeto zeikutzea, baina, bueno, langostinoarekin, otarrainarekin, egin inateke gauza gehiago. Oso ondo. Oduan egingo duguna dau, kanpoan, ikutu bat eman. Hori da. Emango duguna. Gero zergaitik, ez dira otarrainskak moreagoak izaten normalean? Hau, bueno, hau egiten denean, egosten denean, edo plantxan egiten dugunean, kolore hau egin dira zuria eta gorria. Horregatik izaten dugu, bueno, langostino areti, pizka bat horrek izaten da. Eta, bueno, horrein egingo duguna bada hori horreta egin. Hartuko dugu baratxuria. Hemen jarriko dugu. Oso, nola onduko dizut hau pizten? Bai. Zu estian, zu bizian, nola nahi dizu? Zu bizia. Pizka jarri hemen. Pizka gehiago. Bai, pizka gehiago. Hau da, errezeta honen bereizgarria. Etxean, nik otarrainskak egin ditu danean, ez diot inoiz inolako saltxarik botatzen, eta hori da zuk egiten duzuna, ez da saltxa berezi bat. Gipuzkoan ez da oso normalak egitea gauza hauek. Ez? Bai, hau esaten da bilbaina, saltxa da bilbaina. Bai, saltxa, Antxekoa. Bilboko saltxa da. Gero bakoitzak egiten du pizka bat bere tokea. Eta horrela ditza zaio saltxari, Bilboko saltxa. Ospin pizka bat botoko du hemen. Hagi importantea egitea da horrela. Hemen ospinan jarri eta piperra eta ardoa, txakolia. Hau da, begiratu zazue. Hau da, errezeta honen bereizgarria. Eta hori importantea da orain, hau, erreta dagoenean pizka bat erreta, hemen bota. Ez alderantziz. Hau botatzen bat dugu hemen, hau kriston... Bai, kristona botatuko dugu hemen, ezta? Hori da. Orduan hau. Bueno, bakizu ez zergaitik, ez? Hori gazteak ere askotan... Bai, importantea da, beteratxean segitzen duzu guztia. Hori da, zergaitik ura daukalako, ez da? Orain, bai, horra dagoenean, zerretxeko. Hau ingo dugu piztu ere bai? Ez. Ez duzu pizten? Ez.
Horrela bakarrik bota eta nahiko. Botako dugu, eta duan ez du saltatzen. Baina bestela, arrebes egiten badugu, eta bueno, hau, hemen garatzen da, gerorako. Koderno berdea, esperantza egun batean sukaldari honak izango garen, esperantza. Hori datu gozo garrantzitsua da, beraz, hau da garrantzitsua, saltxa hau. Oso ondo, odoak kanpora joango gara ja. Botako diogu pizka bat olioa, eta gatz pizka botako diogu, bai? Ni batzutan ikusi izan dut, eta lagun bat familia Huelvan dauka, eta egin izan ditu otarrainskak gatzean. Jarri parrillan, gatza, eta gero... Zergaitik egiten da hori? Hori zer da, bueno... Ba, horko modu bada. Baina modu bat egiteko... Olio gutxi botatzen diote, eta... Gatzean egiten dute. Gatzean egiten dute, bai. Baina hobeagoa da, edo ez? Ekoz eta, nire usatzen ze gehiago plantxera egitea bizka bat gehiago, oliarekin... Zapore... Gatzen delako bizka bat. Bestelan, geratzen da... Ez seko, baina ekosita bezala. Ah, bai, Bai. Ez dago kontakto plantxarekin. Eta orduan ez da geratzen kostora hori. Ah, bale. Ez ez alitrillo, orduan pizka bat gehiago, eta olio gehiago. Eta bueno, horrein plantxara goaz. Yep. Eta vuelta. Plantxara. Bueno, hemen dakago torrainak, gatxarekin eta olioarekin. Eta bueno, plantxa gogorra egon behar da. Plantxa zu bizi-bizia. Bero. Oso bero, oso ondo. Eta ere, bueno, hemen ditugu. Bihurtuko ditugu aletikekoak. Bai. Otaga inskauek. Zureta gorriak. Guau. Zelako usaina, 2 minutu horrela egon behar dira. 2 minutu. Etxean, apuntatu. 2 minuturekin ekoa. Tamaina handia daukarako. Eta nola akizu eginda daudela? Ba, bueno, horrein buelta mango dugunean, kolorea altutuko du. Vale. Zuri eta gorria jarriko dira. Zuri gorria jarriko dira. Horregat izaten dira tigre. Oso ondo. Orduan hemen, mesedez musika jarri. Horrentxe? Oan ja, aletiken musika. Hori. Hemen dauzkagu aletiken otarrentzak. Berazia, buelta mango dio, horretik ez. Oiba. Horrela. Oso ondo, Aitor. Errezetak badakizkizue, webgunean ditugula, Ikusten horrela kolorea, aldatzen den. Bai. Bueno, hau pizka gehiago egin. Oso horreza da receta, ez dauka gauzu asko, baina, bueno, sekretua da olio erreta. Hori da. Olio erre gau. Eta zuk orain botatzen diozu edo gero platerean, ezta? Bestela baratxuria erreko zen. Bestela baratxuria? Erreko zen plantxan. Ah, hori da. Eta orduan ja... Hori badago, ja. Itxi bizka bat. Ikusi dezu, 2 minuturekin nahikoa. Horrela jarri. Txura ederra. Aitor Llanos. Donibaneko batzoki zabategikoa. Ondo naztu. Atxako lia... Eta Bilbon dago itura, horrelako gauzak egiteko. Pizka bat alegria bateko. Generoso, esan behar gara. Eta bueno, nimo txuko dugu. Eta bizka, azken abukatzeko platerra, pizka perezila botako dugu. Kolorea aldutxeko pizka bat platerari.